ariketa honetan sistema hau era analitikoan eta grafikoan ebatziko dugu. Orduan, lehenengo fijatzen gara, zelan lehenengo ekuazioa, ordenatu egiten badugu, bada funtzio kuadratiko bat, eta bere adierazpen grafiko parabola bat izango da. Bigarren ekuazioa, zuzen bat da, bai? Eta orduan, grafikoki gutxi gora bera, hau izango litzateke bere adierazpena, bai? Parabola bat eta zuzen bat. Orduan, horrek ebaki egiten dira bi puntuetan. Orduan, sistemaren bidez, horrek bi puntuak dira kalkulatuko dugu zanak. Bi eratara grafikoki eta analitikoki. Lehenik eta behin grafikoki ebatziko dugu. Orduan, hartzen dugu lehenengo ekuazioa, ordenatu egiten dugu, eta parabola bat da. Aztertzen dugu A koefizientea, -1 dala, 0 baino txikiagoa da, negatiboa da, beraz, parabola ganbila da. Vale. Hurrengo pausoa da, erpina kalkulatzea. Eta erpina kalkulatzeko, erpinaren absisa kalkulatzeko formula daukagu, -b zati 2a, eta orduan ordezkatzen badugu, izango litzateke -lau zati 2 bider -1, beraz, 2. X edo absisa 2 izan da, ordezkatu egiten dugu. Bigarren mailako ekuazioan, orduan daukagu, -2 karratu, gehi lau bider 2, gehi 5. Beraz, hau izango litzateke, 9. Beraz, erpina, bada, 2, 9 puntua. Orduan, erpina kokatzen dugu, 2, 9 puntua da, erpina, 2, 9, eta honek adierazten duzku zein izango den parabola honen simetria ardatza. Eta garrantzitsua izango da puntu simetrikoak ateratzeko. Hurrengoa kalkulatuko duguna izango da ardatzekin ebakitze puntuak. Orduan, badakigu, X ardatza dala adierazi aldugula zuzen bat bezala. Eta zuzen hori, bada I berdin 0 zuzena. Eta, kalkulatuko duguna izango da zuzen hori eta bigarren mailako ekuazioaren arteko sistema. -x karratu, gehi lau x, gehi 5. Orduan, ordezkatzen badugu 0. Bigarren ekuazioan daukaguna da 0 berdin -x karratu, gehi lau x gehi 5. Ebatzi egiten dugu bigarren mailako formularen bidez. Orduan, -lau plus minus erro. Lau karratu, -lau bider -1, bider 5. Zati 2 bider -1. Orduan, hemen daukaguna da, -lau plus minus 36, zati -2, eta hemendik 2 puntu. X azpi bat dala 5, eta X azpi 2 dala -1. Beraz, lortu dugu parabola eta X ardatza bakitzen diren 2 puntuak. Orduan daukagu, 5, 0 puntua, 5 hemetik atera dugu, eta 0 da, I berdin 0 zuzenarekin bilatu dugulako ebakitze puntua da, X ardatzarekin. Orduan, 5, 0 eta -1, 0. Horrek puntuak, marraztu egiten dugu, 5, 0 eta -1, 0. Konprobatu egiten dugu, ondo dago zala edo behintzat simetrikoak direla. Ardatzarekiko, bai. Hurrengoa, izango litzateke kalkulatzea I ardatzarekin ebakitze puntua. Egingo dugu diapositiba honetan bai. Orduan, I ardatza, eta I ardatza badakigu dala X berdin 0 zuzena. X berdin 0 zuzena. Orduan, kalkulatuko dugu bai, X berdin 0 zuzena, eta bigarren mailako funtzioa honen arteko ebakitze puntua. Orduan, erreza da, ordezkatzen dugu 0 ekuazio honetan, eta orduan daukaguna da -0 karratu, esatez ez,
gehi lau bider 0, gehi bost, bai, geratzen jakuna da, I berdin bost. Hau da, beti geratzen gara, geratzen jakuna beti da C koefizientea, bai, ze gainerako guztia 0 egiten da. Bale, orduan, lortzen dugun puntua da 0, bost puntua, bai, 0, bost puntua. Parabola guztiek ebakitzen dabe I ardatza puntu bakar batean, 0, bost, kasu honetan. Bueno, 0, bost. Bale, eta orduan, 0, bost horren simetrikoa ere atera aldugu, bai, orduan, 0, bost puntutik ardatzara arte dagoan distantzia da bikoa, bai, beraz, bere simetrikoa, izango litzateke, bai, pues, lau bost puntua. Bueno, badaukagu, atera dugu ja, apurbete, parabolaren eskeletoa esan aldugu, izango litzateke gutxi gora bera, parabola horrela, bai? Bale, baina oraindik, zehaztu behar dugu gehiago, orduan batez be, aterako dugu serpinaren inguruan puntu batzuk, bai, eta baita gero, adarrak zabaltzen direnean beste puntu batzuk. Bueno, oraingo honetan goaz kalkulatzera horrek falta jakusan puntu horiek, bai, parabola osotzeko. Orduan, balio taularen bidez egingo dugu. Beteko dut balio taula daukaguzan puntuekin, bai, orduan daukagu, 2 bederatzi, hau dala erpina, bai, gero daukagu 0, bost, daukagu lau bost, bai, honek simetrikoak dira, bai, eta daukagu minus bat 0, eta bost 0, honek bai, simetrikoak direnak. Bale, orduen, kalkulatuko dugu, adibidez, x berdin minus 20, bai, orduen, x berdin minus 20, ordezkatzen dugu funtzioan, eta orduan daukagu minus bi karratu, gehi lau bider minus 2, gehi bost, bale, orduan izango litzateke, minus lau, minus 8, gehi bost, bai, beraz, minus 7. Bale, orduan, minus 7. Bale, kokatzen badugu, minus 7, hortik doa, bai, demagun hortik dagoela, minus 2, minus 7, bale, eta orduan, kalkulatzen dugu bere simetrikoa, eta orduan, ardatzarekiko dagoan distantzia, lau da, beraz, beste alderantza be, bai, beraz, erpina dagoela, x berdin 2, gehi lau 6, bai, orduan, lortzen dugun simetrikoa, izango litzateke, lau minus 7. Hoi berkatu, 6 minus 7, bale, 6 minus 7, bai, honek biak, simetrikoak dira. Eta, bestea, x berdin batean, apurat ikusteko erpinaren inguruen, x berdin batean, ordezkatzen badugu, minus bat karratu, gehi lau bider bat, gehi bost. Eta orduan, lortzen duguna, izango litzateke, 8. Vale. Orduan, bat sortzi, betetzen dugu bai balio taula, bat sortzi, eta bere simetrikoa, izango litzateke, 3 sortzi. Bai? 3 sortzi. Bueno, honek puntuekin osotzen dugu parabola. Bai? Gutxe gora bera. Vale? Bueno. Ederto. Bale, eta hori grafikoki ebasten gagoz, irudikatu dugu parabola, orain irudikatu behar dugu bigarren ekuazioa. Eta kasu honetan bigarren ekuazioa zuzen bat da. Bale, azkenean faltaiakuna da zuzena irudikatzea. Orduan badakigu zuzen bat irudikatzeko, lehenengo I bakandu egin behar dugula eta gero balio taula bat. I bakanduta daukagu, orduan balio taula bat osotuko dugu. Eta horretarako, emango dugu balio batzuk, bai? Adibidez, 0, 3 eta 6. Bale, orduan ordezkatzen dugu, orduan x0 denean, I da 14, x0 denean minus 6 gehi 14 da 8, eta x6 denean minus 12 gehi 14, 2.
eta horrek 3 puntuak irudikatzen doguz. Orduan, 0, 14, eta sartzen hor grafiko honetan, 3 sortzi, 3 sortzi, 3 sortzi, kasualidades, hortze daukagu, parabolaren puntu bat da, 6, 2. Gertaldiaku, demagun 3 sortzi ez dugule ipini, eta, ipiniko duguz beste balioren bat ipiniko dugu, adibidez, 4. Ordezkatzen badugu, 4 bider minus 2, minus sortzi gehi 14, 6. Orduan, 4, 6, hauze, urdinez. Orduan, ja, 2 puntu daukaguz, eta zuzena egiten dugu. Bueno, meti pasatzen da, Orduan hori izango litzateke. Orduan, ikusten da, kasu honetan, ebakitze puntua edo, hobeto esan da, kasu honetan, ukitze puntua dela 3 sortzi, hortze dekogu. Zuzena eta parabolaren arteko ukitze puntua. Desberdintzen dugu ukitze puntua eta ebakitze puntuak, ebakitze puntua izango litzateke, gurutzaten dauanean, zuzenak gurutzatzen dauanean parabola, Eta ukitzea, justo gaur, puntu batean ukitzen edo apoiatzen denean, Kasu honetan ukitze puntua da, baina beste barik. Orduan, emaitza, emaitza hori bai, adierazi behar dugula, emaitza da 3 sortzi, Beraz, x berdin 3 eta y berdin sortzi izango litzateke emaitza. Azkenik sistema hobe analitikoki ebatzi behar dugu. Orduen, kasu honetan, bakandu egiten dugu bi ekuazioetan, eta berdintze metodoa erabili dut ebasteko. Erabili dugu ordezkapen berdinketa edo laburketa. Kasu honetan, berdintzen dugu bi adierazpenak, ordenaten dugu, laburtu egiten dugu bigarren mailako ekuazioa, eta kasu honetan indodana izan da biderkatu ekuazioa bider minus batekin, A koefizientea positibo izateko. Hemen daukagu bigarren mailako ekuazio osotu bat, eta erabili dugu bigarren mailako formula, edo bestela faktorizatu dut, labur bidezko formulak erabiliz. X-ken 3 karratu berdin 0. X-ken 3 karratu 0 bada, esan nahi dau, X-ken 3 0 dala. Beraz, emaitza, X berdin 3. Bikoitza izango litzateke berretzailea bidalako, eta puntu bikoitza, bere esan nahi grafikoa ukitze puntua da. Izango balitz X berdin 3 emaitza bakarra, orduan ebakitze puntu bat da, baina, hori beste barik, puntualizazio bat besterik ez da. Orduan emaitza bakarra daukagu, puntu bakarra da, X berdin 3, ordezkatzen badugu gero lehenengo edo bigarren ekuazioan, errezago iruditzen jaku bigarrena, y berdin 14ken 2x, zuzen honetan, ordezkatzen badugu lortzen dugu y berdin sortzi. Beraz, emaitza 3 sortzi puntua da. Eta noski, grafikoki eta analitikoki emaitza berdina izan behar da.